Dekatloi probaren prestaketarekin segitzeko, eskola honetara ekarri dugu Judas. Hemen trebatzen dira etorkizuneko kirolariak. Jakin badakigu txinatarrak oso disiplinatuak direla, zorrotzak, gogor egiten dietela euren buruei. Gazteenei kirola jolas moduan erakusten diete. Helduagoak direnekin ordea, erakusten dute txinatarrek berezko zena. Bizitzarako indarra. Ikusten duzuenez, txinatar aurrek eskoletan disiplina zorrotza eta lan gogorra egin behar dute. Ea nik zozer ikasten dudan ariketa hauekin. Mao Zedonek esango luke bezala, urrats bat aurrera egin du Judasek dekatloia prestatzeko bidean. Egin dugu! Zaila da esatea zein den txinatarren kirol nazionala, hainbeste nazio, hainbeste txinatar eta hainbeste kirol egonik. Baina behar bada, hauxe da txinatarrek gehien lantzen duten kirola. Adin batetik aurrera bai, behintzat. Bueno, ikusten dugu, ja fizikoki ondo prestatua gaudela, baina orain psikikoa landu behar dugu. Eta horretarako, ariketa egokiena taitxia da. Bekineko plaza gehienetan, goizeko 7:00 aurrera taitxia lantzen da. Hau oso ona da bururako eta baita ere gorputzarako. Dekatloieko lasterketa frogetan ondo hasteko eta ondo bukatzeko derrigorrezkoak dira froga hauek lantzea. Eta ariketa hauek oso onak dira irteera onak egiteko eta bukaerarako batez ere fotofinizerako. Gutxi dauz, zuma guntzu. Erakutsi behar dit nola erabiltzen diren abanikuak hemen.谢谢。再跳一个。我知道怎么样，很好。Galdetu eta ze moduz egin dudan, eta berak esaten dute oso ondo. Baina nik uste dut oso jatorra direla eta, bueno, nahi dituzte bere taldean mutil gehiago, eta horregatik esaten dute oso ondo egin dudala. Ni很棒。Eskerrik asko. Judas, hau da hau artista. Egun bakar batean, dekatloi proba prestatzeko beharrezkoak zituen entrenamenduak osatu ditu. Eta arestian entzun diozue. Dekatloia egiteko lekurik egokiena Beijingo hiria bera dela.